Egunon txikos, gai berria hasiko gara, begira. 12. gaia eta 3 dimentsioko irudiak ikasiko ditugu. Hauek ere gorputz geometrikoak deitzen zaizkie. Begira, erakutsiko dizkizuet batzuek, bale? Hauxe da tetraedroa. Ados? 4 aurpegi ditu, 4 erpin, beste bat. Hau badakizu zuek zein den, ez da pilota, esfera forma dauka, bale? Hauxe zilindroa, begira bere aldeak. Eta hemendik, borobila bai, baina bera zilindroa deitzen da. Gehiago. Hauxe piramide bat da. Eta azpian pentagonoa daukanez, piramide pentagonala. Beste bat. Hauxe beste piramide bat da, baina kasu honetan 4 angelukoa, bale? Egiptokoa bezalakoak. Hauxe, kono zuzena. Konoa da azpitik, borobila eta hemendik behitu birak eta birak, bale? Hauxe, prisma. Prisma eta hemendik pentagonoa daukanez, pentagonala deitzen da, prisma pentagonala. Hauxe, badakizue, ez da dadoa, kuboa da, bale? 6 alde ditu eta guztiak dira karratu itxurakoak. Eta erakutsiko dizuet beste bat. Hauxe, hau da prisma ere, baina hemendik hexagonoa duenez, deitzen zaio hexagonala. Gero hau, behitu, hau ortoedroa da. Ortoedroa, bale? Lauki zuzenak ditu. Beraz, birpaso hori egin ostean zer egin behar duzue? 2 minutu dituzue, etxetik bilatzeko ikusitako forma hauek, objektuak, benga, animo. Ze forma bereiz ditzakezue zuek ekarritako objektuetan? Adibidez, nik hauxe aurkitu dut, ze formakoa da? Zilindro forma. Dadoen kutsatila, bebai, partxisekoa, zilindro forma dauka. Honek, ze itxura dauka, badakizue? Joango gara aztertzen, bale? Lehenengoa, pilota batek ze itxura dauka? Esfera forma du, bere gainazal osoa kurbatua da, horregatik bira daiteke baietz. Bale? Ez dauka alde laurik, ez dauzka. Beste bat, kutsatila hau, behitu. Bere aurpegi guztiak 4 dira. 4 dira, bale? Dominoaren kutsa, gaieta kutsak, liburu batek bebai. Prismak deitzen dira hauek. Ados? Guztiak dira 4 eta bere alde guztiak lauki zuzen forma daukate. Lauki zuzenak dira guztiak. Ados? Beste batzuk. Hemen goian. Baditugu adibidez dadoak. Dadoak 6 aurpegi ditu. Eta guztiak dira 4. Hauei kuboak deitzen zaizkie, bale? Itxura hau, honek dauka naiz eta txikia izan. Beste batzuk adibidez. Honek ze itxura dauka, lehen esan dugu, zilindro forma du eta honek ere, begira, birak eman ditzake zergaitik aurpegi batean bere gainazala kurbatua delako. Nik botatzen badut lurrera, joango da arrastaka, bai, birak emango ditu. Baina bere alde hauek borobil itxura daukate. Honek ere, borobil itxura. Eta azkenak, hauek ikusiko ditugu. Ze itxura dauka txano batek? Kono forma dauka. Erpin bakar bat, birak eman ditzake nik botatzen badut lurrera, eta hemendik atzetik bere borobil itxura dauka, bale? Bere oinarrian borobila dauka. Begira, bere aurpegia 4 da. 4, bale? Nik horrela jartzen dut eta mantentzen da. Beraz, zer egin beharko dugu, begira? Joango gara, birpasatzera, pizka bat. A ber, esferak, zer? Joango gara ikusten, esferak
Ze aukera dauka, gainazal kurbatua dauka, aurpegi laua, biratu dezake, irristatuz mugitzen da, edo bat bestearen gainean jarri daiteke. Zer egin dezake? Biratu dezakegu, bai, biratu dezakegu nahi beste. Gero prismak, hauek, adibidez, hau prisma bat da, edo hause, bale? Prismak. Zer egin dezakegu? Bata bestearen gainean jarri dezakegu, irristatu mugitu daiteke, aurpegi lauak ditu, gauza guzti horiek egin daitezke, bale? Begira, prisma irristatuz mugitu daiteke, aurpegi guztiak lauak dira. Bata bestearen gainean jarri ditzakegu, horrela nik eukiko banitu, gogoratzen zarete egin genuenean zuhaitza, Gabonetako zuhaitza kutsak ekarri zindituzten, eta bata bestearen gainean jarri genituen. Beraz, bebai, gerta daiteke. Kuboaren kasuan, gauza berdina, prismaren antzekoa. Zilindroa gainazal kurbatuak ditu? Bai horize, zilindroa, beitu, hemen daukagu zilindroa. Gainazal kurbatua, bai noski, elkartuko dugu, zilindroarekin. Zer gehiago, biratu dezakegu? Baita biratu dezakegu ere, elkartuko genuke. Eta bueno, horrela utziko dugu, konoa, orain bagoaz konoa, txanoaren bila. Konoak zer egiten du? Adibidez bebai zer dauka hemendik? Biratu dezakegu, bai, bere gainazala kurbatua delako, elkartuko genuke ere. Hainbeste ezaugarri dituzte, ados? Ez da bata bestearekin, ez? Konprobatu behar dugu, bi gauza konprobatu behar ditugu. Alde batetik, alde lauak edo kurbatuak dituen, eta bestetik, ea birak eman ditzakeen edo irristatuz, bai bultzatuz horrela mugitu daiteke. Ala guk botatzen dugu adibidez esfera bat eta bera bakarrik mugitzen da, bale? Beraz, hau da azalpena, orain egin beharko zenukete kolore griseko liburua hartu, ados, eta hortik egin beharko zenituzkete ariketa hauek, ikusiko ditugu. Lehenengoa, bigarrena eta hirugarrena. Lehenengoan, beitu orrialdea da, lehenengo fitxa orrialdea 75. orrialdea da, eta lehenengoan zer egin behar dugu, aukeratu behar dugu, esfera gainazal kurbatua dauka, edo aurpegi laua dauka. Aukera bakarra, bale? Bigarrenean gauza berdina. Gainazal kurbatu bat dauka? Telebista horrek edo arbel horrek, ala ez? Edalontzi batek, kurbatua dauka? Lehenengo pentsatu behar duzue ze forma daukan. Bigarren ariketan, objektu batzuk bira daitezke. Gainazalak kurbatuak dituztelako. Beraz, kurbatuak badituzte, borobildu behar duzue, ados? Hoiek biratu ditzakegulako, eta hemen lotu. Zer den gauza bakoitza? Ulertuta? Listo, chicos!